Ikertzaileen Europako Gaua Euskal Herriko Unibertsitateak urtero antolatzen duen ekimena da zientzia gizartera hurbiltzeko eta jakinmin zientifikoa sustatzeko. Gau berezia da zientzia ezagutzeko eta esperimentatzeko modu dibertigarri eta interaktibo batean. Ikertzaileen Europako Gaua gaura gerturatzen bazarete, zientzia txokoak aurkituko duzue adin guztietarako. Bertan, tailerrak, jokoak eta erakustaldi interaktiboak aurkituko dituzue Europako 5 misio nagusien inguruan. Eta gaua bukatzeko, behaketa astronomiko batez gozatzeko aukera paregabea izango dugu. EHUko astrofizikan adituen eskutik eta teleskopio bat erabiliz, planetak, konstelazioak eta izarrak behatzeko aukera paregabea izango dugu. Urtero, ikusmin handia sortzen duen jarduera dau. Beraz, irailaren 26an, ostiralean, elkar ikusiko dugu Bilboko Areatzakaian, arratsaldeko 5 gaueko 9:30 arte. Zatozte eta han izango gaituzue.